Iepe, bueno, gaurko bideo honetan ikusiko dugu azpitituluekin nola lana egin. Ikusiko dugu nola sortu zerotik azpitituluak bideo batentzat, nola editatu azpititulu batzuk, nola esportatu eta nola txertatu bideo batean azpititulu horiek. Hortarako erabiliko ditugun bi softwareak hauek izango die, AXSub eta Handbrake. Biek ere software librekoak eta interneten erreix lortzeko modukoak. AXSub adibidez, Googleen bilaketa egin ezkero lehenengo aukera agertzen zaigu, up to downetik jautsi eta instalatzeko aukera ematen digu. AXSub azpitituluekin laniteko software bat da, bideoa importatu bertara eta bertatik sortzeko azpitituluak, editatzeko, esportatzeko, eta bar. Eta Handbrake izango litzake bideo transkodifikadore bat da berez, gauza unitz egin daitezke software honekin, agitz kompletua da, ala nola ba, bideoak ripeatzeko, DVD-ak ripeatzeko barkatu, bideoak formatuz aldatzeko, eta bar, guk erabiliko dugu azpitituluak behin sortuta bideoari txertatzeko. Erabiliko dugu Handbrake, eta haure mendikan jautsi eta instalatu arazori gabe, gu hemen instalatuta ditugu. Irekiko dugu AXSub, bueno, guain esplikatuko pixko bat interfazea eta bar, igual hasi aurretikan bai aipatu azpitituluak normalen olako artxibo arin batian etortzen die, artxibo bueno, formatu desberdin haunitz daude, baina igual ezagunena izango litzake .srt artxiboa, eta klikbiko itzaiten bali modu irekiko liguke oar blokak, ikusten duzue formatua hau da normalian. Bat, bi, iru, esaldi, zemagarren esaldia den markatzen digu, esaldi hori hauek izango ziren orduak, minutuak, segunduak eta eunenak edo milarenak, segunduanak. Orduan, esaldi hau hasiko litzake 8. Segundo tapikoan eta iraungo luke 9. Segundo tapiko arte. Eta hau izango litzake esaldiak bakarrena. Orduan, esaldi bat, bigarrena, hirugarrena ikuste duzu. Hau adidez, bainera kutsiko nondik atera dugu, baina Joker filmaren euskarazko azpitituluak dire, eta ikuste duzute, film oso bat azpitituluatzen, denbora desente pasatu norbaitek, 1141 esaldi daude, orduan, kasu honetan, film luze bat denez, lan desente izango luke guk, guain trailertxo bideo motz batekin egingo dugu proba, baina ikusteko SRT eta normalin azpitituluen formatuak hau izango litzake. Formatua importantea da, SRT-ak formatu hau mantentzia, zerbait aldatzen bali maduzu hemen, digitoren bat edo gehien bat denbora kodigoetan eta arazoak emango izkitzulako azpititulu horrek. Ba, orduan, azpitituluak hau eta bertzeain bat lortzeko, adibidez, euskerazko kasuan, ba, horri ezagunenak izango lirake azpitituluak.eus, hemen film luzen azpitituluak egongo lirake euskeraz, eta film azpit baita ere. Hemen ere, ba, horixe, filmentzako eta telesailentzako azpitituluak. Erabilera, hemen adibidez Jokerren sartuko bagina, hemen dago fitxa bat, ze bertsioekin bat etorriko litzaken, Blu-rayak, ba, hori, 24 fotograma edo 23 1976ra etortzen dire, DVD-ak 25 fotograma segundoko, bueno, gero pixkat ikusiko dugu gai hori, baina importantea da jakitea gehien bat bertsioak, hori fotograma segunduekin du zer ikusia. Eta hemen egon horitzake fitxategia bera. Klikatuz gero, ba hori ja, gorde fitxategia eta listo. Eta film azpiten, ba berdin, sartuko bagina filma batean, azpitituluak, jetxi, eta aukera emango ligukeia honek, hau ikuste duzu beste formatu bat da, ASS, baina irekizkero, zuzenean irekiko liguke, AXSubek. Google ningo dugu bertze artxibo batekin, baina bueno, bi horri hauek ezagutzeko behintzat. Bale, ba, behin hori ikusita, horixe, AXSub irekiko dugu, eta lanean hasiko gara. Hau izango litzake, hasiera batean interfazea antzeko zerbait. Bueno, honek berezitasunari aipatu euskaratuta dago software hau, orduan euskaraz erabili dezakegula.
ikuste dut handik bideo horik ez dugu, eta azpitituluena, ba, lehenengo esaldia dago jarrita, baino utxik. Orduan, hasiko gara lanean, ingo duguna da, bideo bat ireki lehenengo programara, bideoa, hortako, hemen, bideoan, bideo ireki, eta nire kasuan, ba, hartuko dugu bideo bat, pantailak euskaraz ekimenerako, ba, Bieusek egindako trailer bat, ez dela ofiziala, baina, bueno, Eternals filmaren trailer bat, bideo motz bat, ba, probaiteko. Behin bideoa irekitzen digula, honekin denboran mugituko ginake, eta hemengo euneko hau izango litzake zuma edo zenbatera onditu nahi dugun bideoa. Euneko gaita mazazpiakin ere kasuan nahiko izango litzake, referentzia hartzeko eta beste gauzak eroso ikusteko. Txiki guare egin daiteke edo handigoa. Hori duzuen pantailan arabera eta nola lan egin nahi duzuen, beste goita mazazpi terdiakin, nahiko nire kasuan. Orduan, bien bideoa importatu dugula, baliteke lehenengo aldian zueri audioana ez agertzia, erabiltzen duzun lehenengo aldian. Instalatzen dugunean, lehenengo aldian, bideo bat importatzen dugunean, baliteke horrela agertzia audio uinak gabe. Horrek eran nahi du, bideoa importatu digula, baina gu play ematen baiogu, bideoa bai, baina audioa ez digu erreproduzitzen bideo horrena. Orduan, lehenengo aldian inbarduguna da audioa, ireki audioa bideotik. Eta aukera hau ematen diogunean, jairekiko litzaiguke audio forman, edo lehenengo aldian ere, eta gizengatik hola dator modu lehenetxian, espektrua agertuko litzaiguke. Bideo honen audioaren espektrua. Lan egiteko ni gomendatzen dut hemendik uina aukeratzea. Erosagoa da hemen ikusteko nun dagoen soinua, nun hasten diren musikak altogo, ahotsak rekonozitzeko eta bar, erosagoa uina jartzea espektroa baino eta hori hemendik egingo litzake. Orduan, hemengo barra honekin mugituko ginake denboran eta hemengo parametro hauekin neurtuko genuke hau zuma izango litzake. Berantz eginez gero urrunduko ginake eta proiektu osua ikusi, ba, kasu honetan hemen dago bi minutu eta 50 piko, ia 3 minutu irauten ditu bideoak, orduan zuma hola urrundu ingo ginake, gorantz eginez gero urbilduko ginake, ba, gauza zehatzagoak egiteko honekin jokatu dezakegu, eta honekin izango litzake denboran desente mugitzeko, eta bertze aukera da hemen goitik, ba, pixka polikixigo mugituko ginake. Zuma urbiltzen bagara, desente, honekin manejatzia zail txamarra da, aldaketa nahiko bruskoak egite ditulako, eta honekin ba, finago mugituko ginake denboran. Eta ondoko parametro hauek, izango lirake uinak zenbatera haunditu nahi ditugun, errexago identifikatzeko edo, bueno, guk neurtu eroso nola lan ingo dugu, nire kasuan hor ba, uste dut nahi kongi daola. Eta baliteke hasieran ere hauek lotuta egotia, honek gara nahi du uina gu jaisten dugun ala volumenare ere jetxiko litzaigukela, baju entzungo genukela finean. Orduan aukera dago desaktibatzeko eta manejatu alde batetik uinan tamaina eta beste aldetik volumena. Vale, hori ja norberak eroso nola lan ingo duen, ba horren arabera. Nire kasuan nola ingoz hola utziko dut eta uinak ere hor nonbait. Orduan, hasierara joango gara, zuma bizkatu urrunduko gara. Vale, hau izango litzake bideoari dagokenean. Ba, hemen hasierara etorriko gara baita ere eta hasiko gara lanean ikusten nola funtzionatzen duen programak. Igual lagungarri izango da ikustea nola geldituko litzaken ja artxibo bat lerro desentekin. Proiektu bat hemen ingo duguna da hemen ikuste duzute lehenengo lerroa dago bakarrik, hemen joango gara gehitzen esaldiak eta lerroak. Hortarako agian irekiko dugu jokerren hau, irekiko dugu agizubekin ikusteko, ba bueno, hemen gu hor gaude guaindik, orduan joango gara banaka-banaka esaldiak gehitzen, hemen bideo ez dugu sartuta guaindik, baina ikusteko nola geldituko litzaken gutxi gora bera artxibo bat. Orduan gu hasiko gara bideoari play eman eta joango gara. Hau izango litzake zerotik azpitituluak sortzeko bideo honi. Kasu honetan bideoa euskeraz dago,
trailerra gukingo dugu ba, modu erraxa, euskarazko azpitituluak sortu euskarazko bideo bati. Agian ez du zentzu handirik, agian bai sare sozialetara igotzeko ja nahi balima da edo YouTubera edo azpitituluak ja txertatuekin, ba erabili daiteke. Zentzu gehiago izaten aldu akaso ba beste hizkuntza batetik itzultzea euskerara edo alderantziz euskera duzun bideoa beste hizkuntza batera itzultzea edo guk kasu honetan ingo euskeratik euskerara ba modu errexean iteko. Hasiko litzake bideoa. Duela bost urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Vale, hor egongo litzake lehenengo esaldia. Orduan, orain laniteko modua da gutxi gora bera uste dut hemen astentzela hitz egiten. Orduan, ezkerreko botoiakin klik bat egiten badugu eta eskubirantz arrastratu hor bi marratxo ateratzen zaizkigu. Marra gorria izango litzake lehenengo esaldi hau nun asten den. Guk marra mugitu dezakegu ero, eta marra urdina non bukatzen den esaldi hori. Marra more hauek dire bideoak identifikatzen du plano aldaketak nun dauden, o programak identifikatzen du, barkatu, bideoan plano aldaketak nun dauden gutxi gora bera. Ez da sobera fiablia ere, baina bueno, ba hemen fundidu bat beltzera balima dago nabaritzen du, eta marra more hauek orientagarriak izan daitezke ikusteko non aldatzen den planua. Eta horren arabera, marra kokatzeko, ba, justo aldaketa bata gero izan barrian, ba, aldaketa baino lehen gelditzen bada, bukatzen bada esaldia, ba, txukunago aldituko da. Orduan, hauek aldatzen balima ditugu, izango litzake, esaldia justo idatzi behar duguna bain, nun hasi eta nun bukatuko litzaken. Orduan, bain play oneri ematen baiogu, edo barra espaziatzaileari, reproduzituko liguke marra gorritik urdinera. Duela bost urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Bueno, hau pixkat atzeratzen aldugu, horreaino igual, marraaino. Eta hasiko gainake, hemengo lauki hau da idaztekoa. Bale, orduan, esaldi hau, pixkat margen gehiago emango diot. Duela bost urte, uste dut azten zela. Thanosek, ez dakit nola esaten zuen. Berriro ematen baiogu play, berriro ingo liguke esaldi hori bakarrik. Duela bost urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Vale, Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Punto. Vale. Ikusi duzute guk hemen idatzi dugu, baina hemen ez zaigu oraindik ezer agertzen. Bai aldiz, hemen, orduan klik bikoitza egiten bali mogu esaldian, ja agertzen zaigu eramaten gaitu marra gorrira zuzenean, azkenean hau aparte doa, hemengo markadore hau bideoan aurrera doana edo atzera, ez dugu zuzenean hemen ikusten play ematen diogunean bai, ikusiko genuke, bueno, hor dagoen marra txuri hori izango litzake markadore hau, markadore hau non dagoen, bai, bakarrik pausen dagoenean marra txuria ez dugu ikusten non dagoen. Bueno, hori erabilerakin trukua hartuko diozue, baina bueno, hasieran igual nasgarri xamarra izan daiteke. Orduan, aztu zaite aipatzia marra gorrita urdin hauekin, hasieran instalatzerakoan programa hau desaktibatuta dator. Horrek zerra nahi du. Nik marra gorria mugitzen baldin badut, mugitzen zait marra bera, baina esaldian nun hasi eta nun, bueno, esaldian hasiera izango litzakela marra gorria, ikustu du ez dela mugitzen, zazpilaroite iruan dago, eta hau mugitzen badut, segitzen du zazpilaroite iruan. Orduan, agitz garrantzitsua da, hau aktibatuta aukitzea. Honek zer egiten du, nik marra gorria mugitzen dudanean, hasiera, honek aktibatuta dudanean, bai mugitu arazten du hasierako puntua. Ikustu duzu, orduan, importantea da, hau, markatuta eukitzia, guk bai hasiera edo bai bukaera mugitzen baiogu, ikusten zute, denborak bai hemen eta bai hemen aldatzen joaten diela. Orduan, importantea, ez dakit ongi zergatik, baina instalatzerakoan uste dut, hau desaktibatuta datorrela, eta lagungarria da aktibatu eukitzia. Orduan, duela bost urte Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen. Bale, ba, prinsipioz esaldi hau, egina edukiko genuke. Ikusten duzute hemen azpititulua agitz txikian dagoela. Orduan, lanerako erosogo laniteko gehien bat hemen editatu hontan, hau izango litzake hemen daude tekstu zerak, ba negritan kursiban jarri nahi balima dituguta eta editatun aukeratu dezakegu laniteko letra tipoa,
arial nahiko normala da, eta gehien bat tamaina hemen bai afektatuko digu, zerara, orduan, joan gora tamaina igotzen, probatuko dugu 35-ekin, ezarri ematen badiogu, bueno, hau beto, pixka gehiago ondituko dugu, 45-era, ondo ikusteko, bale, ba horrein ikuste, hobi, ja behin ezarrita, ongi ematen badiogu, itxiko litzaiguke, eta ja hemendik aurrerako azpititulo guziak tamaina hortan ingo ditu. Baina, azpititulatzerako orduan, arau ez idatzi batzuk daude. Olako esaldi luziak, ez da batera erosua begiantzako, ezkerretik pum-pum-pum-pum-pum haudena esku iraino irakurtzia. Hobeto da, bi esaldi jartzia bat bestian gainean edo azpian, begiak lan gutxi goiteko eta erosago irakurtzeko. Orduan, kasu honetan, duela 5 urte Thanosek, geroia bakoitzan estilo eta gustuen arabera, baina nahi gustatzen zait unibertsoko hemendik moztu biharrian esaldia, arraro xamar gelditu daitekela, baina bueno, Thanosek, uste dut hemen egokigua izango litzakela esaldiantzako moztia, unibertsoko gizakien erdia zabatu zuen. Orduan, begiak irakurtzeko erresago laniten du, eta normalian gomendatzen da esaldi luziak eitea baino, esaldi horiek moztia bi lerrotan erresago irakurtzeko. Hau, hemen egin duguna, izango litzake, horrela osua ongo litzake, orduan, urrengo lerrora pasatzeko, izango litzake shift zapaldua dugula, enter ematia. Eta horrekin goli guke, hau sortu dela urrengo azpiko lerrora pasatzea. Emango bagenu, enter shift zapaldu gabe, horrekiten diguna da, esaldi hau ontzat egintzat eman, eta urrengora pasatzen gaitu automatikoki. Orduan horregatik importantia da, esaldi barruan hemen bezala pasan nahi balima dugu azpiko lerrora, enter eta shift. Eta horrek sortuko digu hemengo zera hau, espazio hau, azpiko lerrora pasatzea. Orduan, printzipioz lehenengo esaldia egin izango genuke, da esaldiz esaldi eraikitzen joatea. Bigarren esaldira etortzen magara, klik bat iterakoan, eramaten digu markadoria justu esaldi horren hasierara. Bai, hemen play ematen badugu. Duela 5 urte, Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen, baina planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekar. Bale, igual esaldiz esaldi joango gara, baina bigarrena, enter eman diogunean, ikuste duzute pixkatur bilduko dut zuma, iten duna da automatikoki aurrekoa bukatzen den lekuan, marka txuri hau izango litzake aurreko esaldia nun hasi eta nun bukatu den. Hau izango litzake aurreko esaldia, lehenengoa gure kasuan. Eta guain, bigarren esaldia nahiko segidan izango litzake, baina bueltan, ez dakit zer, esaten duna, bau, berdina, ezkerreko botoiakin klikatu, arrastatuko dugu, desenteko margena, eta berz zer esaten duen. Baina planeta honetako biztanleek, keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bale, igual ingo duguna, hori da estilo kontua, gusto kontua, bai komeni da esaldiak azpititulatzerakoan luzeegiak ez izatea, komeni da esaldi motz gehiago joatea jartzen, kasuntan ingo dugu, esaldia hemen nola geldituko litzake. Baina planeta honetako biztanleek, keinu bakar... Bale, honaino ingo dugu, biztanleek... Biztanleek, eta nola esaldiak jarraitzen duen, 3 punto jarriko izkiogu. Baina planetako honetako biztanleek, 3 punto, eta hola irakurtzerakoan, edo bideo ikusterakoan, badakigu esaldi horrek segitzen dula. Bale, orduan printzipioz, hau ja egine izango genuke, enterreman, eta 3-era joango litzaiguke. Bale, baina planetako biztanleek, eta bain esaldiak segituko luke, printzipioz hor jarraian, hori ja estilo kontua ere bai, batzuri gustatzen zaie uzti hemen tartetxo bat beti beltzean esalditik esaldira, beste batzuri jarraian, hori ja estilo kontua, zuek erabileragin zuek aukeratu zen nahi hau duzuen. Hau, luzatuko guzti, otan haino edo erraten zula esaldia. Keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bale, zanleek, orduan hemen segituko luke, keinu
bakar, ai, batekin bueltan ekarri zituzten. Punto. Importantea da beti esaldi bakoitzean egon behar du edo punto bat, edo koma bat, edo hiru puntuak, edo solte esaldi bat, berez ezin da jarri, edo bueno, ez da komeni jartzia. Orduan beti jakiteko da ber koma balimada, ba, esaldia horrek segituko dula, esaldia bukatzen bada punto, edo dena delakoa. Eta hemen, ba, berdin ikuste dut esaldia luze xamarra dela, ba, igual moztu dezakegu bitan. Keinu bakar batekin, hemen ingo genuke honea ekarri zentratua gelditzeko separatzerakoan, shift eta shift zapalduakin, enter. Eta txukunago gelditzen da, eta errexeago nik uste irakurtzeko, keinu bakar batekin, bueltan ekarri zituzten. Vale, esaldi hau ere egina izango genuke orduan, enter ematen badiogu, enter bakarrik, pasako litzake, urrengo esaldia itera. Ikusiko dugu nola duan bideoa, klik bat eginta, piskatatzerago botako dugu ikusteko nondik datorren bideoa, eta ber nola gelditzen ari zaigun. Duela bost urte, Thanosek unibertsoko gizakien erdia ezabatu zuen, baina planeta honetako biztanleek keinu bakar batekin bueltan ekarri zituzten. Bapateko itzul. Vale, bueno, nahiko ongi du da. Ikusten duzuenez, denbora askatzen duen lan bat da, azpititulatzea. Esaldiz esaldi joan behar duzu, ba, denborak zehaztu, ez da lan bat erresa da, baina lana eta denbora eskatzen du. Orduan, bueno, nik zatitxo bat ja azpititulatua dut, hau izango litzake, ez denbora gehiagik galtzeko. Orduan, hau izango litzake, zerotikan azpitituluak nola sortu bideo bati. Ba, demagun, bi minutu da piko irauten dula, jartxigua egina balin magenun, izango faltako litzai gukena da, eksportatu edo nola gorde SRT artxibo hau, edo azpitituluen artxibo hau, eta gero ikusiko genuke ba, bideo bati txertatu zuzenean, edo zer egineko genuken. Orduan, ja behin demagun bukatua dugula azpititulatzez eta esportatzeko prest dagoela, orduan, eingo genukena izango litzake hemen, bueno, agiria edo artxibotik, eksportatu azpidatzea. Gorde izango litzake gordetzeko proiektua. AXSub barruan, bueno, ikusiko dugu, nola geldituko litzake, baina .ass izango litzake proiektu bezala gordetzeko, gero editatzen segitzeko AXSubekin urrengo batean. Guk nahi duguna da ja esportatu artxibo horiek, orduan, agiria esportatu. Eta hemen, gero ikusiko dugu frame neurria eta bar, baina printzipioz ezer ikutu gabe, aukeratu beharko genuke ze kodekin, ikusten duzu hau pila daude, UTF-8 da estandar nagusia, orduan horixe aukeratuko dugu, berez lehenetxia hori dator, eta esportatu aukeratuko genuke, eta baina aukeratuko genuke, ba, nora esportatu, eta hemen ze formatutan. Ikuste duzute formatu desberdina daudela, aipatu duguna ezagunena edo gehien erabiltzen dena .srt izango litzake, orduan behin hau aukeratuta, jartzen badugu foroga, eta mai gainera, gorde, eta horrekin ja, esportatuko digu, ba, hemen txe dago, srt formatu hau, o srt artxibo hau, orduan klik bikoitza inezkero, blokarekin irekiko liguke, eta bueno, hau ikusi dugu, ba, hiru esaldi dire bakarrik, baina ikuste dut dute mantentzen dula lehen aipatu dugun formatu hori denborekin eta esaldiaren zenbakiakin eta bar. Bale, orduan hori izango litzake, zerotik nola sortu azpitituluak.